Bueno, gaurko tailerra, Agurtzaren Intxaurragan ardurapean emandako tailer bada, gaurko tailer hau. Eta hemen gure helburua da, dantza eta antzerkiak eszenatoki gainean daukaten lotura hori lantzea, da. Betidanik izan da garrantzitsua, elkarren arteko lotura hori, azkenean dantzari batek pausoak eiteaz gain, ez baldin badu ezer transmititzen, oso hotza gehatzelako, ez? Nolabait, publikoan gana iritsi beharra dago, eta hortako gorputzarekin komunikatzea ezinbestekoa da. Orduan, gure gaurko tailerren helburua hori lortzea izango litzateke. Azkenean gertatzen zaiguna da, adin batetik aurrea dena ipasa zaigun bezala, lotxak eta saltzegia, eta claro, lotxak zentzu hortan ez da oso lagun ona eszenatoki gainean, ez da. Zenbat eta gaztegotikan hasi gai hauek lantzen, gero aurrea begira errazago izangoa eszenatoki gainean, lehen esan bezala komunikazioa gauzatzea. Dantzak eta antzerkia, antzerkia eta dantza, zer daukate amankomunean, zer lotura dute bi faktore hauek? Pixkat komentatu bezala, elkarrekin joaz beti, eta bat besteaga dantza bea ezer esan gabe, transmititzen jakin gabe, pauso jarraipen soil bat baino ez da. Azkenean ikuste komunikatzeko modu badenez, zerbait esan behar da kaula, ez? Eta horren adibide esango nuke, Oinkariren bere azken lanian, Itsasoaren emazteaken ikusten dela garbi. Hor argi eta garbi dago lotura hori landuta, eta dantza ikustea, dantza emanaldi bat ikustea juteaz gain, atzetik histori bat dago, sentimentu batzu daude, eta hori denak publikora iritsiten dira, ez? Eta hori da, bien arteko lotura hori benetan existitzen delako. Samarrun, Oinkari dantza taldeak, dantza tradizionalaz gain, dantza modernoak egiten dituela, eta hor ikusten dela, hor transmititzen duzuela, antzerkiaren lan hau hor dagoela. Inongo zalantzari gabe, nik uste horren adibideik handina lehen komentatu bezala, Itsasoaren emazteak lana izango genuke. Dantza tradizionalak daude, dantza garaikidea da, baina denan gainetik komunikazioa edo sentimenduen transmisioa da.